ondo, betiko urtero bezala. Bai. Urtero etortzen zari, Urtero etortzen gara, Tradizioa. bai. Ogi pixkat eta fruta pixkat erosi eta gaztaia batzutan da, bueno. Bueno, gehien bat gazta, gero mermeladaren bat, edolakoren bat, eta barazkiak ez, barazkiak baditugu baserrian, oseak, barazkiak ez. Sí, nahi baserria dauka eta gauza gutxi erosten da. Nik eixena badaukaraz etxian, osea, que igual gazta pizkat olako bat, baina besterik... Bai, ondo, hartu dugu taloak, ere bai kokitoak eta oraintxe tartak ikusten etorien. Gu beti, Ibarko gutxi gauz eta ez etortzea, gaizki ez. Ni pentsatzen du herriko presentzia egon behar dela. Guretzat bai, guretzat Eibar da gure familiako gu Otxandilloko ekizen arren, gure familia osue eibartarra da, orduen gu oso ezaguneka hemen eta ondo saltzen du beti. Eta etxekoa beti, etxin dauen izaten da normalin. Sasoikoa. Sasoikoa bai, guzti aparteko izerrik hartzen. Normal izan da, etxin dauen abasarra gartzen dana, berduri egoten dana temporan, adioz piper berderik momentu ez dago, dolako gauza. Beti olantxe, laben asko saltzen da bai. Bai, bueno, orentxe berta gehitzen ez etxetikan, ez dut ia ikusi ez debe, baina, talua handako denbora auki dugu pixka bat, eta orentxe gora goiez ikustera pixka bat dana berze dagoen eta, bueno. Begi esan oso gozua, urtero moduan oso gozua. Bai, zein gustatzen jatu zuri geixen, klasikoa? Nik iruigira eta gazta. Bai, txorizo egiten jata pizka zaila jateko taluakin, baina iruigira eta gazta oso ondo. Gaure izan da zapatua bezperia, gau pasero gehiago ibili izan da, eta, bueno, nahiko ondo ibili gara gabian. Oine, badoiar, bizkanaka. Ondiokan, hemen estresa da, eguneko 50 ondiokan nahiko lase gauz. Hemendikan 2 ordu barro ikusiko zuzera izango da, danak topera, eta, bueno, espero dugu gola izatea, Bere xixa, Ibartarron eguna eta gainera nahita asteburuan jauzi, egisa da Ibarkoak biltzen garela eta gainera hori. Talua erosi, dana, pixka waterpolo hori laguntzia, Eibartarrontzako eguna, argi dau. Oso ondo, egisa esan da urtero moduan, azokari bueltatxo bat eman, gero kezkako dantzak ikusi eta urtero lez gero trikipotegua. Bueno, beti egiten dugu, talo guztiek eskuz, hemen egiten dugu horea eta guzti, eta bueno, oin taloak egiten. Ze eskaintza da kasu, ze talo mota? Txarrik egaz guzti, txorizoa, odolostea, txistorrea, bacon bebai, eta gero papadea sartu dugu aurten bebai, eta ondo, Saiatzen gara, ikuskizun politiek hartzen ez, eta gero kirolarik aurten punta-puntako etorri die. Urte asko badi hasi ginela, eta urtetik urtea saiatzen gara nivela mantentzen, eta ikuskizun politia eskaintzen jendi. Hainbat plazatan nibiliga eta bakitzen kostatzen den bera irabaztea, eta gaurre aleginduko ga. Bai, pikatu iten ga, gure artean ez zaiu gustatzen ustea, irabaztea gustatzen zaiu, eta jai giroa eta bai, baina eurre gainen jarritako garaien, bakoitzek bere egiten da bai. Bueno, eskerrik asko eta ondo pasa. Bale, berdin. Agur. Agur.